telebista itxi aurretik. Preso sartu zuten eta 3 alditan bete zuen ia 8 urteko zigorra 2015ean geratu zen. Aske 1977ko irailaren 29ean atera zen kalera eginen lehen zenbakia Euskal Herria eraikitzeko beste tresna bat izateko helburuz. Itxi zutenean 50.000 ale inguru argitaratzen zituen egunero. Eta haren ibilbideari lotuta dago Salutregirena ere kazetaren sorreran parte hartu zuen eta zuzendaritzara heldu zen 1993an. Kartzelatik irten berritan Salutregik aitortu zuen espetxealdian batez ere hasieran asko sufritu zuela eta ondoa jotzekotan ere egon zela. Egunkari bat zuzentzagatik kartzelan egondako Europako kazetari bakarra izan zen ordura arte. 12 urteko espetxe zigorra ezarri zioten, geroago Espainiako Auzitegi Gorenak 7 urte eta erdira jaitsi zuen zigorra eta horrek lur jota utzi zuen. Horrek eta egin auzian eta oro har adierazpen askatasunaren urraketa larrien inguruan kazetari eta hedabide gehienek izandako jarrera uzkurrak. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Javier Salutregi hil zen atzo Donostian aipatu bezala, egin egunkariko zuzendari izandakoa, kazetaritza izan zenaren pasioa, eta horrek nahi gabe ugari eta espetxealdi luze bat ere ekarri zizkion 18/88 auziaren ondorioz. Ni eginekoa naiz, horiexek izan ziren kazetariak 2015ko urrian espetxetik atera ondoren esandako lehen hitzak jertxearen azpiko eginen elastikoa erakusten zuen bitartean begira. Aupa, Salu! Aupa! Aupa, Salu! Eginekoa naiz. Oso pozik nabil eta pozik birtoiena eselako. Eta ganera nire konbizioak indartu dute eta gogortu dute, ze hau da, eskola handia da. Eta, bueno, jar guztiakin nabil, baina jubilatuta nago. Eta hori da, nire pozgarrieta. Gora Euskal Herria askatu da! Gora! Gora egin! Gora! 1988ko uztailaren 15ean itxi zituzten egin egunkaria eta egin irratia Espainiako Auzitegi Nazionaleko Baltasar Garzón epaiaren aginduz, handik egun gutxira atxilotu zuten Salutregi. Epaiketa 2005ean iritsi zen 18/88 sumarioaren barruan eta horren ondorioz 57 lagun zigortu zituzten, horien artean Salutregi bera. Ya no me voy. Bueno, zuek kabroiak zerate. Hau ez da egiten, baina, bueno, egin da ondoren, ederto. Pozik nabil, oso pozik ganera, ze, claro, nire pesadilla bukatu da, amaitu da, baina, bueno, beti gogoratuko naiz, baina, bueno, nik nire esperientzia behar bada, igual izango da hoberenago. Tenemos que conquistar la amnistía total. Gora Euskal Herria eta askatuta.
Javier Salutregi gogoratzeko eta oratzeko eguna du gaurkoak herri honek, eta han artean politikarloko beste gai batzuei heldutan, sorpresa eman du Geroa Baik eta mai gainean kolpea jodu Nafarroako gobernua osatzeko negoziazioen testu inguruan, lehen aldiz elkarrekin biltzekoak ziren atzo Geroa Bai, PSN eta Zurekin Nafarroa, alta ustekabean Geroa Bai ez zen bertaratu. Handik 2 ordu eta erdira Maria Solanak azalpenak eman zituenaren esanetan, aste hasieran beste bilera bat egitekoak ziren sozialistekin, bilera horretan PSNek argitu zezan zer gobernu eredu nahi duen eta zer rol jokatu behar duen alderdi bakoitzak. Maria Txibitek bertan bera utzi zuen bilera hori eta ondorioz Geroa Baik soka tenkatu du. Horren bestez negoziazioak hautsitzat joditu adi. Parlamentua eratzeko azken egunetan alderdien arteko ikamikek jarraitzen dute. PSNek giltzarria duen arren lehendabizi EH Bildurekin ez zuela negoziatuko eta orain Geroa Bairekin komeriak. Asteazkenean ziren biltzekoak 3ko bileran PSN, Geroa Bai eta Zurekin Podemos. Geroa Bai ez da bilerara agertu PSNerekin aldebiko bilera bat egiteko aldez aurretiko konpromezua urratu duela argudiatuta. Uxue Barkosen alderdiak duela 4 urte baino 2 parlamentari gutiagorekin uste du egungo egoera 2019koaren berdina dela eta mailan lehentasunez desertzeko eskatu du Zurekin alderdiarekin batera egin baino lehen. Maria Solanak ziurtatu du Geroa Bai eta PSNren arteko aldebiko bileraren konpromezua ekainaren 6an egin zuten bileran adostu zela. Guretzako gitz importantea zen, gobernuaren edukietaz, estrukturaz eta barretaz hitz egiten sikiera hasi aurretik, behar genuela jakin zein zen bakoitzaren papera. Bertzalde, Geroa Baik Unai Ugalde aurkeztuko du Nafarroako Parlamentuko presidente karguko hautagai gisa. Hortziral honetan eginen duten bilkuran. Gogoratu behar da, PSNek eta Geroa Baik akordioa lortu zutela, sozialistek Nafarroako Parlamentuko presidentetza Geroa Bairentzat izatea onartzeko. Gauzak horrela alderdi politikoek akordioak isten jarraitzen dute larunbatean alkate berriak izendatzeko. Hori horrela, hauek dira azken orduetan sinatutako azken itunetariko batzuk. Konkrezioa edo Eusko Alderdi Jeltzalearen bermea. Ez dugu ezagutzen akordio horrek ze eduki izango dituen, eta dakiguna da ekintza patriotiko bat eta ekintza patriotiko baten arabera Partido Popularrak esan duela haien aldeko autua egingo duela, ezta? Ezinezkoa zirudien hori berutzen, eta parte hartzea jetsi da eta gainditu egin. Larunbatean eratuko dira Hego Euskal Herriko udalak eta orduan aukeratuko dituzte alkateak. Azken egunotako ikamika entzutetsu bat debakoa izan da, asteartean zabaldu zenez. Orain Deba plataformak akordioa egin du EAJarekin eta Alasne Txurruka jeltzalea babestuko du alkate izateko. Orain Deba plataforma Elkarrekin Podemosen aterkipean aurkeztu zen hauteskunetara, baina koalizioak adierazi du ez datorrela bat udal taldearen erabakiarekin. Udane Arbeu kazetariak azalduko dugu. Europako batzordeak eta Europa Nostrak Debako zubia birgaitza ingeniaritza zibilaren adibide bikaina dela onartu eta Debako zubia birgaitzaren proiektu aukeratu dute Europako ondarea 2023 sarien irabazletako bat izateko. Saridunek 10.000 euroko dirusarie jasoko dute eta Europako ondare sarien ekitaldian omenduko dituzte irailaren 28an, Veneziako Palazzo del Cinema aretoan. Guztira 21 herrialdetako 30 proiektu saritu dituzte edizio honetan.
Historia luzea du zubi honek, atzera eginez Doneiako bideko erromesek eta inguruko bizilagunek Deba ibaia gainditu behar izan zuten txalupa pasabide batean edo errepidean gora Sasiolaraino. Harik eta 1876an Antonio Kortazarrek Mutriku eta Debako ertzak lotu zituen arte. Lasturko Harrobitik datorren kareharrizko egitura horrekin. Kareharrizko egitura hori zuraren gainean dago, seguraski aritzaren gainean zimendatzeko. Hala ere 2018ko uztailaren 5 goizaldean herritar asko hartarazi zituen zarat handi batek. Harriak bata bestearen gainean irristatzen hasi ziren eta zubia kolapsoaren ertzean geratu zen. Berehala itxi zuten trafikoa eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bere gain hartu zuen haren birgaitzea, bizilagunen pasabidea ziurtatuz eta ondarearen kontserbazioa bermatuz. Lehen larrialdi fasean funtzio bikoitza betetzen zuen egitura bat ezarri zen, zubiari eustea kolapsoa saiesteko eta oinezkoentzako erabilera bermatzea. Proiektu honetan oso garrantzitsuak ziren baliabide osagarriak berariaz egokitu eta diseinatu ziren zubi hori birgaitzeko. Behin egonkortasuna ziurtatuta birgaitzaren proiektua lantzen hasi ziren, eta lan horretarako 19. mendeko zubiak eraikitzeko teknika ahaztuak aztertu behar izan ziren. Azkenik gangak desmuntatzea erabaki zen aldez aurretik harlandu bakoitza zerrendatuz erdiko pila berreskuratuz eta 2 gangak berrereikiz. Deba eta Mutriku herriak berriro lotzeko aukera eman duen obra izan da hau. Larun batean jasoko direnen esperoan uztailaren 23ra begira Espainiako gobernuburu Pedro Sánchezen bat-bateko iragarpenaren ostean berehala ekin zieten alderdiek Espainiako gorteetarako hauteskundeetarako lanei. Egin beharretako bat da bozetarako zerrendak osatzea eta dagoeneko behin betiko listak aurkeztu dituzte alderdiek, esaterako Euskal Herria Bildu eta RC batera aurkeztuko dira bozetara independentzia ezkerretik lelopean. Uztailaren 23an izango dira hauteskundeak, hau da uda garaian eta zubi baten erdian hori dela eta posta bidezko botoen eskaria handia izaten ari da eta gaurkoan Oskar Matute Kongresurako Bizkaiko zerrendaburuak posta bidezko botoaren aldeko ekimen batean parte hartu du. Aiara Durreta izan da bertan. Madrilen pauso gehiago emango ditugu eskubide sozialetan eta aldaketa sakonagoak emango ditugu herritarren arazoei erantzuteko. Uztailaren 13ko hauteskundeetan langileen eta gehiengo sozialaren eskubideak ditugu jokoan. Horregatik da, garrantzitsua da ezkerreko subiranisten boto guztiak zenbatzea. Egunean bertan, ezinezkoa baduzu presentzialki bozkatzea gogoratu. Posta bidez botoa emateko aukera duzula uztailaren 13ra arte. Euskal Herria Bilduren aldeko botoa da, Euskal Herritarren interes sozialak eta nazionalak defendatzen dituen euskal boto bakarra. Eskuina gelditzeko eta inboluzio saiakerei aurre egiteko boto eraginkor bakarra. Euskal Herria Bildurena da. Guk ez dugu zalantzarik PP eta Feijóorekin. Guk argi eta garbi diogu. Gure esku badago, eskuinak eta eskuin muturrak ez dute sekulako gobernatuko. Eta Euskal Herria Bildu aipatu dugula, Euskadiko memoria historikoaren eta demokratikoaren legea babestuko du. Halaxe jakinarazi du koalizio abertzaleak horren tramitazio parlamentarioan hainbat hobekuntza txertatu ostean. Julen Arzuaga legebiltzarkideak iragarri duenez, Euskal Herria Bilduren eskariari jarraikiz Jaurlaritzak Gogora institutuaren bitartez lantalde zientifiko bat sortuko du giza eskubideetan, gerra zibilean eta Frankoren diktadura adituak diren profesionalek osatutakoa, 1926tik 1978 bitartean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gertatu ziren giza eskubideen urraketak ikertzeko.
Legebiltzarrati datozen bestelako berri eixo, administrazio publikoko hizkuntza eskakizunak arautuko dituen lege dekretuaren azken zirriborroak berretsi du, lanpostuaren ezaugarriaren araberako hizkuntza irizpideak are berezituagoak izango direla Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoan, edo nola ere prozesuak luze joko du. Miren Dobaran Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikako sailburu ordeak azaldu duenez. Miren Dobara hizkuntza politikarako sailburu ordea zurea da hitza. Egun on guztioi, gustora gatoz gu, ikusita zalantza asko dauzela eta gainera, azalpenak eman nahi ditugu ere, ez da, prozesuak luze jo du eta horrek, arrazoi batzuk ere baditu eta hori guztia azaltzeko. Derrigortasun indizea, hizkuntza eskakizunak egiaztatzeko eta ebaluatzeko sistemak eta hizkuntza eskakizunak egiaztatzetik salbuesteko bideak, ez da, entzute fasetik, gure gazteek, ez da, eskatzen dutenetik zabaltzen ditugun bideak. Izapidetzari dagokionez, zergaitik atzeratu gara, gu badenekien, badakizue 2018an hasi ginela, legebiltzarrak eskatuta, gure hausnarketak egiten. Une honetan, txertatuta, iaia bukatuta daude, 13 eragileek egindako ekarpenak, banan emango zaie erantzuna, ematen ari gara, banan sartuko dira, esparru berri honetatik datozen ekarpen guztiak, oso garrantzitsuak direlako guztiak, eta erantzuna izango dute, eta gainerako erakunde, ondoko erakunde horiei eskatutakoak ere txertatuko dira. Eta horrekin berregin behar bada testua berregingo da. Lan arloarekin lotuta berriz, Osakidetzak urrats txiki batzuk egin ditu Satxe-Ela Lab Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek ohar batean plazaratu dutenez atzo bildu ziren Osakidetzaren mahai sektorialean. Gogoratu dute negoziazioek ia urtebete zeramatela blokeaturik eta aspaldi honetan sindikatuek bileretara agertzari ere utzi diotela administrazioaren jarrerarekin haserre. Bi greba egun egin zituzten maiatzean eta negoziatzeko borondatea erakusteko asmoz, atzo berriro joan ziren mahaira, sindikatuen arabera aurrerapen txikiak ikusi dituzte Osakidetzaren partetik 4% osagarrien ordainketan eta garapen profesionalaren arloan. Sistematikoa dago langile kontratuetan. Mahai sektoriala blokeatuta dago. Bertan ez da ezer negoziatzen. Lankideak baja, azpeziak. Osasun publikoa! Osasun publikoa! Landan dauden emakumeek gizonek baino bat kakotx bat ordu gehiago ematen dute adingabeak zaintzen aktibo dauden herritarren artean, Lautik batek dio, zailtasun ugari dituela lana zaintzarekin eta norbere bizitzarekin bateragarri egiteko. Aia Deurretak azalduko digu. Oraindik orain, zaintza lanen banaketan ezberdintasun nabariak daude emakume eta gizonen artean. Eustat, Euskal Estatistika erakundeak, lana, familia eta norberaren bizitza batzeari buruz egindako inkestaren azken emaitzak argitaratu ditu. Bada, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan aktibo dauden herritarren artean, Lautik batek dio, zailtasun ugari dituela, lana, zaintzarekin eta norbere bizitzarekin bateragarri egiteko. Izan, lana eta seme-alaba adingabeen zaintza bateragarri egiteko, edo izan mendeko pertsonei arreta emateko. Eta aldea gutxitzen bada ere, emakumeek oraindik ere egunean 1,1 ordu gehiago eskaintzen diote seme-alaben zaintzari. Etzeko lanen banaketa ere aztertu du ikerketak, gizonen 12,3 ematen dituzte lan horietan 3 ordu edo gehiago, eta emakumeen 26,7. Hala ere, inoiz baino txikiagoa da, emakumeen eta gizonen arteko aldea etzeko eta zaintza lanetan ematen duten denborari dagokionez. Duela 10 urteko datuekin alderatuta, 0,3 ordu murriztu da alde hori etzeko lanei dagokionez eta 0,6 ordu seme-alaben zaintzari dagokionez. Mendekoen zaintzan berriz ia ordu bete gutxiagokoa da aldea duela 10 bateko datuekin alderatuta.
Zaintzarekin lotutako lan gatazketan berriz, 5 eguneko greba zikloa abiatu zuten Gorabide enpresako langileek astelehenarekin lan hitzarmenen negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute beharginek eta borondate falta egozten diote Bizkaiko Foru Aldundiari. Gaurkoan beste urrats bat eman dute eta 2 eguneko kanpaldia hasi dute. Gainera grebalariek ohartarazi dutenez, ez dute greba mugagabea baztertzen. Eta 2020an gertatutako Zaldibarko Luiziak 2 auzi ireki zituen, bata 2021an itxi zen fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin, bigarren auzia ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa berriz Durangoko auzitegiaren eskutan dago. Gaurren justu zabortegiaren jabea zen, Berte Recycling enpresako arduradunak Durangoko epaitegian deklaratzekoak ziren, baina bertan bera geratu da saioa. Testuinguru horretan Zaldibarko zabortegia arrisku handiko egoeran dagoela ikertu duten eta Mikel Otero legebiltzarkideak azpimarratu du premiaz inork bere gaina hartzen ez duen esku hartzea behar duela. Horren aurrean azalpenak eskatu dizkio Arantxa Tapia sailburuari. Zaldibarko zabortegiaren jabea zen Berte Recycling enpresako arduradunak Durangoko epaitegian deklaratzoka ziren ostegun honetan, ingurumenaren kontrako delituak aztertzen dituen auzian. Baina bertan behera gelditu dira deklarazioak 3. momentuz ez dakigu zer dela eta. 2020an gertatutako Luiziak 2 auzi ireki zituen. Bata ordea 2021an itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarren auzia ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa berriz Durangoko auzitegiaren eskutan dago. Auzibide honek Jaurlaritzako zenbait teknikariren ardurak ikertuko ditu, Berte Recyclingeko jabeen ardurez gain. Testuinguru honetan Jaurlaritzaren eskutik Sprilurrek eskatuta zabortegiren lurzoruaren egoera aztertu zuten, eta hark ondorioztatu du lurraren egoera geologiko konplexuak arazoak dakartzala lurzoruen egonkortasunari dagokionez. Horren aurrean Mikel Otero Bilduren legebiltzarkideak azpimarratu du premiaz inork bere gain hartzen ez duen esku hartza behar duela zabortegiak. Profesional batek esaten duenaren arabera, segurtasun faktorea, oraintxe bertan, Zaldibar erori zenean, baino kaskarragoa dela, lurra oso abiadura handian mugitzen ari dela, arrakalak daudela, arrakala horietatik ura barrenera joaten dela, beraz, jarri zituzten geruzak ez direlari efektiboak izaten, eta arrisku asko daudela. Egonkortasunaren inguruan, suteen inguruan, isurien inguruan, eta kontu larri asko daudela mai gainean. Horren aurrean azalpenak eskatuko dizkio Arantxa Tapia sailburuari ostiralean legebiltzarrean. Alegia, egoera honen aurrean zein pause dota zer egingo duten galdetuko diote Subiraniste Jaurlaritzari. Bien bitartean Tapiak Euskadi Irratiari esan dio Zaldibarko zabortegiaren lurrak egonkortasun maila baxuenan daudela, baina egonkor. Gaurkoz dauden parametroekin eta azterketaren arabera egonkor dago. Maila baxuenean eta guk utzi genuena baino kerro, bai, baino egonkor. Gaineratu du Jaurlaritzak hasierako mantenu lanak egin zituela, baina hortik aurrera Berte Recycling enpresaren administratzaile konkurtsalari zegokiola horiekin jarraitzea, eta ez dituela egin. 3 errekiremendu egin dizkiela eta jarraipen zehatza egin diotela gaiari. Bada bestelako gai bati helduta, Gasteiza joko dugu bertan, baita Nerea Garzia lankidea, eguerdion Nerea.
alanekarri bai. Tira, Tubacexeko beharginei eginiko akusazioekin lotutako epaiketak gaur hasi dira Nerea, nola dabil iragaten gaurko goiz hau? Hala, bai, Tubacexeko langileak eta Aiaraldeko herritarrak dira guztira fiskaltzak 20 urteko espetxe zigorrak ezarri ditu. Ostegun honetan bigarren epaiketa izan da, gainentzekoak irailean izango dira. 2022an azaroan Aintzane Mendia epaitu zuten eta azkenean absolbitu zuten. Mendiak dioenez grabatutako bideoek arrazoia emango diete akusatuei, gainera azpimarratu duenez akusatuak behin betiko lesioa du mobilizazioetan jasandako indarkeriagatik. Bildu gara, Iñakiri gaur epaitzen duten lagunari geure beroa eta elkartasuna ekartzeko eta berarekin gaudela guztiok adierazteko eta orain zazpi horietako bat Aintzane epaitua izan zen orain dela hilabete batzuk eta absoluzioa jaso zuen eta gainera epaitegietan esan zuten montajea izan zela eta gezurretan ibili zirela ertzainak beren salaketetan. Informazio gehiagoren esperoan lan gatazkekin bueltan Nerea, Mitxelineko zuzendaritzak 1.500 euroko paga eta inflazioarekin lotutako soldata igoera eskaini die beharginei. Zuzendaritzak egingo duen azken proposamena dela iragarri du baita ere. Hala sindikatuek langileekin eztabaidatu eta bozkatu behar dute azken proposamen hau. Zertan da erabakia ostiralera arteko epea dute, ezta? Bai, gaueko 10etan botontziak ireki dira langileek bozkatzeko. ELA, ESK eta CGT sindikatuek ez dute erabakia onartu azken proposamenarekin bat egiten ez dutelako. ELAk dioenez eskaintza eskasa da eta mobilizazioek bere horretan jarraitu behar dute. Astearte honetan Mitxelineko estatuko lantegi guztien ordezkari sindikalak bildu ziren Burgosen zuzendaritzarekin. Lasarte Oriako sindikatuak izan ezik. Lan hitzarmena negoziatzeko bilera goizeko 11etan hasi zen eta arratsaldeko 8 arte etzen amaitu. Zuzendaritzak 5 proposamen egin ostean, sindikatuek erabaki zuten egindako azkena langileekin eztabaidatzea eta bozkatzea. Azken proposamen horrek 3 hobekuntza dakar. Soldata egoera KPIan lotzea, 1.500 euroko paga lan hitzarmena sinatzeagatik eta team building jardunaldien desagertzea. 72 orduko epea dute langilei proposamena aurkezteko, eztabaidatzeko eta bozkatzeko. Ostiral honetan erantzun bat eman beharko diote zuzendaritzari. Michelin enpresak dioenez, hau da egingo duen azken proposamena. Bestalde sindikatuek lan hitzarmena onartzen ez badute ekainerako aurre ikusitako greba egunak aurrera eramango lituzkete. Hau da ekainaren 19 eta 23an Mitxelineko lantegi guztiek greba eguna egingo lukete. Lan arloko berriak aipatuta Nereak kulturarlora egingo dugu orain salto. Izan ere astear da azken arrok jaialdiaren 21. edizioan, zer dakar aurten festak? Bai, aipatu duzunez 21. edizioa izango da, aurreko urtean 58.000 lagun bildu zituen jaialdiak, antolakutza espero du datu horiek gainditzea. Arratsalde honetan lehenengo kontzertuak izango dira, Lier taldeak hasiera emango dio jaialdiari, holtzan ere izango dira besteak beste Eldrogaz eta Rancid.
eztabaida esan gabe gelditzen dena zer da gabezi hori ezpada dena ez dudana zidatzi dut nire Ondo da, Nerea, bada informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, aio. Eta kulturarloan murgilduta Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlarekin egingo dugu bat orain, gaurko programak dakarrena ezagutzeko. Eguerdion, Koldo. Eguerdion, Karol. Tira, ohiko moduan hasteko konta iguzu, zer dakar gaurko musika zuzenean saioak, zein talde dugu gaurkoan protagonista? Gaurko talde protagonista Agur talde izango da, Gernikatik datorren musika taldea. Eta zer gehiago dakigu taldeaz, Koldo, zein dira partaideak, non aritzen dira? Beste talde asko ezela pandemian sortu zen Agur taldea, Iparagirre rock elkarteko kideak dira 3 musikariak, hainbat taldetan jo izan dute denbora tarte honetan, eta Agur taldea sortzen da entsegu lokalen arteko jolas bat bezala, ez? Askotan entsegu lokaletako jende elkartzen dira proiektu paraleloak osatzeko bere taldetatik aparte, eta Agur taldea ere horrela sortzen da. Ordea, ikusten gabiltza, ez? Non izan zareten saio hau grabatzen, konta iguzu gehiago? Elkarrizketa Gernikako Ospa tabernan grabatu dugu. Gernikako musika eszenaren parte importante bat da honako taberna, eta tamalez asteburu honetan itxiko dutena, ez? Euskal Herriko tabernak arnasgune importanteak dira Euskal Herriko musika eszenarentzat. Ospa tabernan esaterako orain diskoak eta viniloak eta saltzen dira beraien tabernaren atzekalde horretan, eta gune importante bat musika berri ezagutzeko eta musikaz gozatzeko, ez? Bai zuzenean eta bai ohikoan jartzen duten musikagatik ekipoan, ez? Tabernak gerozta importanteagoak dira taldeak ezagutzeko, eta Ospa bezalako taberna bat ezinbestekoa Gernikan eta Euskal Herriko musika eszenan beraz Agur bero bat taberna honi egindako lan guztiagatik. Eta horixe horrela Koldo, Agur taldearen musika estiloari erreparatuta, zer da hor azpimarratzekoa? Estilori daukionez azkar batean esan da punk rocka egiten dute eta rock and rolla. Azkarra, zikina, kantu laburrekin, apenas iristen dira 2 minutuetara taldearen kantuak, eta ondo pasatzeko talde bat dela esan daiteke 100%, ez? Askotan musika egitasmoak sortzen direnean seriotasun handia dago, eta Agur taldea sortzen da dibertsio bezala, letrak eren erobei da horretan doaz, gaueko parrandak, taberna giroak, ertzainak eta gauz pila batez hitz egiten dute, baino asko eta asko letra azido ez, zuzeneko talde bat da, apenas iristen dira bere kontzertuak ordu erdira, bera zadi egoteko taldea inondik inora. Eta eskuartean duten lanakari horrei tiratzen dio, zer dakar? Pasaren urtean disko txiki bat atea zuten, 3 kantu 5 minututan, eta honakoan bere diskografi osoa bildu dute vinilo eder horretan. Bere kantu 18 minutuetan, beraz kontuak atera, kantu bakoitzaren iraupena. Eta hor sartu dituzte, eta Records diskoetxeak argitaratu duen lanean, bereien diskografi osoa, eta esan bezala gozatzeko disko bat da, azkar entzutekoa, azkar iresetzekoa, eta zuzenean gozatzekoa batez ere. Ondo da, Koldo, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, izango gara gauean pantailetara, saio hau ikusteko, mila esker eta hurrengora arte. Mila esker zuei. Eta horrela iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren amaiera, eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko laster gara bueltan.
Bada 12:30 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, horretarako hemen dugu gurekin Patxiku Irisarri, Eneko idazkari nagusia. Ondo etorri? Egunon bai. Gurera. Eta tira ez, gaurko honetan Lehortetan jarriko dugu arreta gehien bat, izan ere aste honetako bileraz aparte maiatzaren 2an bildu zen azkenekoz Nafarroako Lehorteen maila bera, egia da geroztik tira ez, guraldiak berri ezberdinak eman dizkigula, badirudi Lehortekin lotuta ez, gune batzutan hobekuntzak izan direla, bestatzutan ez, zein da momentu honetako panorama? Bueno, ez da gauza hondirikan aldatu. Maiatzaren 2an, zuk erran duzun bezala, maila bildu zen, eta ordurako ja Nafarroan, batez ere Nafarroari buruzari gara solasean, hor ja Lehorteak ja bere lan egina zuen, eta herriberan ja erabate galdutzat emana zen hango guzta ez. Eta, bueno, joan den aste honetan egindako bileran hori berretsi besterik ez da egin. Egia da, euria indula hemenka, euria ere batzuetan soberan ere, eta baina horrek ez du ekarri usta horrek buelta hartu dezan, ez? Beraz, herriberan 80% galdu inda, erdialdean Tafalla eta herribera tartean Baldorban hor 70% edo horrela, eta gero Lizarraldean ere 55-60 galdutzat ematen da, ez? Eta gero ematen du, Iruña inguruan, Kuenka deitzen dugun horretan, Agoitzaldera, Garesaldera hor, usta ona izanen dela, eta gero iparraldean belarra ere atera da, orain nahiko lan hori lehortzen. Gainera horretaz aparte ez da badira ureztatzen diren laboretarako bestain bat lur, kasu horretan antzekoa da panorama edo hor zerekin aurkitzen gara? Bueno, ureztatzen diren horietan, maiatzaren 2an ja ikusi genuen, hainbat tokietan ura izanen zutela urtero tokatzen zaionaren erdia. Zer gertatu da azkeneko hilabetean? Euria indula, horrek ekarri du bai Iesa, bai Toiz, ura maila pixkate igotzea, eta momentu honetan, orain dela hilabete bat bezala daude, eta horrek ekarri du horrek izaten diren kontzesioak eta pixkate goratzea. Hala ere, nahiz eta hori horrela izan, ureztatzen diren lurretan 2 uzta egiten dira urtero, eta 2. uzta hori oraindik kinkalarrian dago. Zer nolako lotura dute berez kasu hauetan urtegien egoerak eta gero lurra beraren laboretarako lan horretan egin daitekena? Bueno, lotura erabatekoa da, zeren ureztatzen diren lurretan jartzen da edo artoa, edo Nafarroan ortugintzak nahiko indarra badu, eta orduan hor tomateak eta horrelakoa jartzen dira, eta horiek ura nahiko behar dute, ez? Gero horiek udan ja kendu eta neguko zaloreak eta brokoliak eta horrelakoa landatzen dira, horiek ere ura behar dute, eta orduan hor dudan dago ze gertatuko den 2. uzta horrekin, ez? Zeren Lehorteak edo eta orain urtegien mailak adibidez Iesa erdian dago, Itoiz 60an, baina Itoiz adibidez 80an egon marzun, urte normal bat baldin mazen, beraz hor 2. uzta hori nahiko kilikolo dago oraindik. Gainera gero esaterako ez, Nafar gobernutik iritsi zaizkigun datuei errepatuta aipatzen denola 40.000 hektarea lur galdu egin diren bere horretan, horrela labur esan da, baina bai azaltzen zitzaigun ez nola horietatik 9.000 segururik gabe badaudela, horrek zer suposatzen du? Bueno, horrek suposatzen du aseguratu ez dutenak, ez dutela kalte ordainik jasoko, hori horrela da. Eta hor, zuk arrisku bat hartzen duzu, eta arrisku horrek hori dakar, ez? Bertze kontua da baita ere, aipatu egin behar dela, aseguruak dirua irabazteko daudela, eta aseguru horiek oso garesti direla, eta orduan izaten direla urte batzuk, nun nekazariak erabakitzen duen,
ez aseguratzea, dirutza batzuk jarri behar direlakoz. Gero, ordea, tokatzen baldin bazaizu, ordeako lehorte bat, zeo zer berreskuratzen duzu, baino ez guztia noski. Horre egongo litzateke ea agintek ez, hori aintzat hartu nahi duten eta lagundu ala ez, ezta? Bai, baina, hori agintariek ja ez dute horre eskurik sartuko, ez dute lagunduko, eta hor ja bakotxak hartzen duen erabakiaren gain gelditzen da historia hori. Bai ez, eta aipatu dituzunez, panorama ezberdin hauek aintzat hartuta, egoerari buelta emateko zer geratzen da une honetan? Ez dakit egoerari buelta ematen zaion. Azkenian, lehorte baten aurrean, horreri egokitu egin barzara, ez? Aldaketa klimatikoa begibistakoa da, eta orduan nekazariek hemendik aurrera horrelako eszenatokian, amoldatu imarko gara. Iazko esperientzia ere ez dela xamurra izan bere horretan, ez dakite hortik eraldatze horretara begira irakaspenik edo egon zen? Hor izan dire aholku batzuk, artoa jarri beharrean euskilorea edo girasola jartzea, horrek gura gutiago behar du, horrelako neurri batzuk hartu behar dira, eta gero erabateko lehortiak baldin badira, ureztatzen diren lurretan lehen 2 uzta ateratzen baldin badira, urtean uzta bat aterako zen, horrek ekartzen duen guztierekin, diru sarrera gutxio nekazariak, horrek ere ekartzen du Nafarroan batez ere agroindustriak edo industriak baratze inguruan mugitzen den industriak ere produktu gutxiago izatea, ertek izatea, horrelakoak planteatu dituzte lehortearen mahai gainean industriak ere bai ez. Esatarako nola hartu ohi duten nekazariek aldaketa horiek egin behar izatea, ez gauza bat landatu nahi eta kasik eta derrigorrez beste bide batzuk hartzea? Hartzen duzu, hartzen den bezala, ez? Azkenean aldaketa guztiak suposatzen dute pixkat zure buruaren beste prisma batekin ikustea gauzak, ez? Orduan, hor bai ikusten dugu derrigorrezkoa dela moldatzea eta ematen dituzten aholkuak jarraitzea, pentsatu baldin bazenun artoa landatzea eta ez dago gurik, nekez landatuko duzu artoa, gero sasoi erdian dena galtzeko, ez? Orduan, zuk ere zure kontuak atera behar dituzu, gauza bat da, zuk landatzen dituzu, lurra prestatzen duzu, gasto batzuk egiten dituzu, eta gero guztarik ez baduzu jasotzen, da la ruina. Orduan, hor, beste produktu batzutara edo beste landare batzutara jomar baldin baduzu, jomar duzu. Gainera, hau aintzat hartuta baita lehen aipatzen genuen, ez? Seguruen prezioak eta barakorri ere gehitzen zaio, bai nekazaritzan, izan abeltzaintzan, ez? Behar diren material guztien erosketak, ez? Izan pentsua eta hor sartzen diren beste hainbat eta hainbat kontuak, ez da? Prezioen igoerak toki guztietan pairatzen gabiltzak, kasunetan nolako bilakaera eman da zuen sektorean eta zer nolako panorama egin behar diete gainera aurre zentzu horretan? Joan den urtean, Ukrainian gerra zizela eta, denak hartzen dugu hori, bastakit nola esan, baina, horren aitzakipean, sekula igo dire pentsuen prezioak, joan den astean eman genuen prentsa horreko bat, eta adibidez ardi esne sektorean 2022 janariaren, animalien janarien kostua 154 igo da. Eta aldiz energia 121. Kristona dire gastu horiek, eta jendia ez dut alarri, joan den urtean diru laguntza batzuk eta eman zituzten, baina hori izan duzen nolabait lepoa uretik ateratzeko eta hortxe bizirik irauteko. Aurten,
Naiz eta zerealak eta pixka jeitsi diren, pentsu ez da inbeste jeitsi, eta gero bazka oso garesti da. Lastoa, adibidez, 3 aldiz gehiago balio du aurten, orain dela 2 urte baino, eta gero, luzerna eta hauek, antzeko parezidu, ez? Doblea eta gehiago. Honek ekartzen du, hainbat nekazarik, abeltzainak batez ere, pentsatzea zer egin bere animaliekin. Eta honekin apur bat ez, hemendik eta atzerako balantze horri, erreparatuta horrea begira orain justu agian udara begira izango dira nekazari asko eta asko, abeltzainak baita ere udako kanpainari begira zer espero daiteke? Udako kanpainari begira zereala dutena Iruñerrian eta horrela nahiko uzta ona izanen dute, hori pistan da, baina lehen aipatu duen bezala, Tafailatik bera uneko 70ko galderak eta herriberan iaia dena galduta. Datu bat emateko herriberan kalkulatzen zuten, hori aseguruak emandako datua da, 230 kilo gari lortzea hektareako. Ez du merezi, biltzea, ez du merezi. Iruñean adibidez, hektareako aterako dituzte igual, 7.000 kilo. Pentsa, 230 7.000-ra, eta gero gainera landareara ere ez da haunditu, orduan makinaria esatu eta ez du biltzen gran horik, orduan makina bat ibiltzea pasiuan gora eta bera, ez du bererika. Gainera, udaran modu horretan ere ez gehitzen da bero handiak eta guzti horrek ekartzituen arriskuak horre eragin handia izaten du baita ere ez kanpainaren emaitzetan. Bai, arriskuak hor daude eta joan urtean begi bistakoak izan ziren, ez? Joan urtean maiatzan 30 egunetik 15 egin zituen 30 gradotik gora, uzta biltzean Nafarroan 2 sute ikaragarri izan genituen, batean nekazaritza makinariatik sortutako sute bat, bestea izan zen zimista batek eraginda, eta bai hor sekolako eragina du horrek, aurten hor nolabait lan bat eginda zute posibles izaten aldiren zuten inguruan zen neurriek hartu behar diren eta bar, hor ere guk eskatzen genuen, guk hartu behar ditugu neurriak eta hor ere diru laguntzak eta horrelakoak izatea, azkenean eskatzen da traktoriak izatea 1000 litroko depositoak, beste begirale bat izatea, orduan, hor neurri batzuk daude eta horrekin lan egin behar. Eta egoten da ez, behar besteko laguntzarik neurri horiek hartu behar dituztenak laguntzeko edo? Adibidez, aurten lehortea dela eta Espainiatik hortik bai etorriko dira diru laguntza batzuk. Hor gainera sailkatu dira nolabait Espainia mailan probintziak lehorte handia, lehorte ertaina eta lehorte txikia dutenak, ez? Adibidez, erkidegoa lehorte txikien tartean sailkatu dute eta Nafarroa lehorte ertainean, ez? Orduan horren arabera diru laguntza batzuk ere izanen dira, batzez ere abeltzainentzat, baina, seguru gaude motx geldituko dela, lehen aipatutako, bazkaren prezioa, lastoaren prezioa, eta horiek izugarri goian daudelakoz. Ziurrenik, hainbat irizpide izango dituzte horiek banatzeko, eta lurraldez lurralde ere, zer iristen den esperoan izango zarete? Banaketa hori egina da animaliko hainbeste, ardi bako txantzako hainbeste, behi bako txantzako hainbeste, guk hor faltan bota genuen behorrentzat eta ez dagoela diru laguntzarik, eta hori Nafarroko gobernuari lehorte maiorren bitartez eskatu genion, gestioak egiteko Espainiako gobernuaren aurrean, horren inguruan, eta ikusiko du zer ematen duen, baina hori nolabait banaketa hori egina dago.
Aipatuzu orain ere ez, Nafarroako lehorteen mahai hori, hainbatetan, ez da inbeste egia, baina bildu egin da, hor parte hartzen duzuenetik baita ere, nola, baloratzen dituzue bilera hauek, baliagarriak dira ez, dituzuen eskaera guzti hori heltzeko? Bai, baliagarriak izan dira, batez ere, ez ginelakoz bakarrik nekazal sindikatuak eta bar, baizik eta, etortzen zen baita ere Pelloria emeteko ordezkaria Nafarroan, gero Intiatik ere gerentea, eta Intiak nolabait aholkularitza lana egiten du, nekazari zer landatu, zer ez, horrelako lan bat egiten du, eta balorazioa positiboan ikuste dut, bildu, imar dela, han izaten da mai bat nun bakoitzak bere ekarpenak egiten dituen, eta orduan gure ustez beharrezkoa zen, eta gauz batzuk egin dira, beste batzuk ez dira lortu, baina positiboa. Ez du nola ere zer nolako margina du Nafar gobernuak esaterako alako krisi bati aurre egiteko? Margina oso txikia, zeren azkenean niro laguntza hauek ere Europatik heldu den nekazal politikako pak horreri lotuta daude, eta orduan Nafarroa ari zen itxoiten Espainiako gobernu ea noiz ateratzen zuen lehortearen dekretua, ez? Orduan dekretu horrek markatu egin ditu ze diru laguntza izanen diren, eta gero, noski, Nafarroko gobernuari eta beste batzui bezala, hortxe hauteskundeak tokatu zaizkio tartean, eta orduan gelditu dire hor inpas batean, eta Nafarroko gobernutik badibidez ez dute beste diru laguntza gehigarririk jarri, ez? Baina, ikusiko dugu hurrengo hilabetetan zer gertatzen den. Aipatzen zenuen Europatik iristeko pakete hori zertan datza, edo nola iristen diezuezuek? Azkenean nekazal politika orokorra da, eta hori 6-7 urtetikan berritu egiten da, eta hori orain berritu egin da, ez? Hor neurri berri batzuk ere planteatzen ziren, ekoregimenak deitzen direnak eta bar, eta orduan bete behar batzuk badira hor, eta bete behar horietan lehorte dela eta bai sartu dituzte malgutasun batzuk, ez? Adibidez, zuk zure lurren 100% uzten altzen nun erain gabe. Lehorte dela eta hori igo indute 50%, ez? Azkenean lan egin eta ezerrez biltzeko, hori da neurri bat, ez? Edo zure abereak mendian egon behar dute 120 egun, eta hori erdira jeitsi egin dute, ez? Zenbait tokitan ez delakoz nahiko bazkarik hainbeste egun egoteko, ez? Orduan, hor bai hartu direla neurri transversal batzuk, ez dirutan, baizik eta manejoan eta errazteko, ez. Gero ez, hor badira aipatu ditugu ez, hainbat neurri izango da besterik baita ere, hala ere, aipatu izan duzu inoiz ez, nekazaritza eredua bera aldatzeko edo birpentsatzeko beharra badagoela ez, zertan oinarritu beharko litzateke edo zer duzu ez horren atzean esateko? Guk ene Nafarroan beti erran izan dugu eta Nafarroko gobernuare azkeneko urtetan horretan aritu da lanean hor ganaderitza estensiboan, lan egitea. Nafarroan baditu hainbat eta hainbat sektore, batez ere txerri sektorea, behi esne sektorea eta olioen sektorea oso intensiboak dire, eta guk hor bai egiten dugula apostu bat modelo estensibo horren alde, ez? Nafarroko gobernua hasi da hor pausu batzuk ematen, baina oraindik ez da iritsi horretara, eta nekazaritza politika bateratua egin zelikan, hor aukera argi bat galdu zen, eredu bera aldatzeko, ez? Egia da, Europatik markatzen direla estrategia batzuk, ustiategitik maira, de la granja a la mesa izeneko estrategiak eta horrela, baina oraindik oso urrutik ikusten ditut nik, badira adibideak,
lan hori egiten dutenak, eta erabat lurrari lotuta diren nekazariak salmenta zuzena egiten dutena, eta hori da pixkate bidea, ez? Baina Europan oso modu teorikoan planteatzen dira, eta hori praktikan jartzea horrek bere zailtasunak ditu. Konpetitzen duzun hori erraldoia da, aipatzen zenituzten besteak beste makroetxaldeak, eta esaten zenuen ere ez, nola bultzatzen ari diren azken urtetan neurriak horiek paratzeko, baina tira ez, gero bere horretan jarritzutela ere ikusten dugu, orain gitxire izan dira salaketak ez dakit esaterako ez, Kaparroso ordelako argazki handienetariko bat Nafarroan, kontraesanak dira hauek zuen usten, kontraesana baino errealitate bat da, eta guztiz gainera Nafarroan, ez? Nafarroan baditu eremu zabalak, baina eremu zabal horietan baditugu sekulako makroetxaldeak, ez? Eta horrelako makroetxaldeak ekartzen dutena da gero kutsadura eta gero eredu horrek ere nekazal guztiepen txikiak eta suntxitu egiten ditu. Orduan, errealitate bat da, baino legediak ere ahalbidetzen ditu, naiz eta orain, azkeneko urtean Espainiako estatutik etorri tope batzuk jartzea ustiategietan, ere gure ustez nahiko, gure neurretik askoz gorago daude ez. Eta zentzu horretan, aipatzen genuen ere ez, eredua birpentsatzeko horretan Europatik eta beste erakunde batzuetatik zeintzu diren bideak edo zertaz ari den hitz egiten hasteko bada ere, zuen ustez zein izan beharko liatezke ardatzak? Ardatza nik uste lehen aipatu dut, ez, ganaderia estensiboa, horrek ekartzen duna da, zure inguruko lurraren gestioa, hobe bat egitea, horrek ere ekarri du eta joan urtean ikusi zen zute horietan animaliak ibili ziren tokitan nola zute hori gelditu egin zen. Orduan horrek baditu hainbat eta hainbat abantaila eta ganaderitza estensibo egiteko zuk lurraldean egon behar duzu. Nafarroan eta bestetan ere ikusten dugu ez nola herri txikiak ustutzen ari diren eta gure ustez ganaderitza estensibonek lagunduko zuen herri txikietan nekazari horiek egon eta lur horiek kudeatu ez. Gero, zortez edo, Nafarroan badugu nahiko lurra komunala dena eta orduan horren gainean oinarritzen alda ereduri. Gainera lehen eitzen dugu neurri, hainbat neurri ez, aipatzen genuen ez, badirela onuragarriak, nahiz eta batzutan ez labur ere gelditzen diren, ez dakit baden neurririk zuentzako premiazkoa badenik eta inun ez denik aintzat hartzen, edo zentzu horretan ez, zertan oinartu beharko liratezken egiaz neurriak edo horixe ez, beste barik falta motatzen duzuenik. Neurriak, adibidea jarriko dizut, azkeneko lehorte hau dela eta lehorteren mailan bai jarri genuen mai gainean, adibidez, Nafarroan badago biomasa planta bat, Zangotzan, eta hor lastoa erretzen dute, energia sortzeko. Eta gu mai gainean jarri genuen, lasto hori erabili bat zela lehendabizi, animaliari jatera emateko, eta gero, gelditzen dena, segi bere horretan, ez? Hori gobernu hori aipatu denean, beste komunitate batzutan ere neurri hori eskatu egin dute, baina hor kontua da, enpresa horiek badituztela kontratuak nekazari batzuekin, eta kontratu horiek hausteko nahiko lan badirela, ez? Orduan hor ere ikusten da, ez? Ereduan ere, energia biztan da, beharrezkoa dugu, biomasa ere berriztagarria da, baina kasu honetan egurra errebeharrean lastoa erretzea nun eta animaliak orain lastoa hori behar duten eta gainera ikusita lastoa zer nolako prezioetan dagoen, horrelako adibide bat, ez? Eta gero, badira milaka, baina hori izaten altzen bat, ez?
Gainera lehen ere aipatzen zenuen une batean, aldaketa klimatikoak ere dakartzen erronkak, orain momentu honetan handiak eta etorkizunera begira, gauzak aldatu ezean oraindik eta potoloagoak zentzu horretan eta zuen arloari erreparatuta zer aurre ikusi daiteke edo ez dakit lehenbiziko erronkak? Nik uste aldaketa klimatikoa dela eta ez gaudela inor prestatuta, eta ez dakigu zer etorriko zaigun. Aditzen dugu itsasoan temperatura igotzen ari dela, ikusten dugu, azkeneko 2 asteoetan ikusi dugu hemenka zer nolako euri jasak izan diren, eta momentu batzutan uholde txikiak ere bai, edo ondoko herrian kriston euria egiten du eta zure herrian ez, edo Nafarroan hegoaldean kriston lehortea dago eta eren egun ere herrian 112 litro euri bota zituen. Orduan, klima ikusten dugu aldatzen ari dela eta horren kontra guk zer gutxi egiten aldugu. Egokitu imar dela, bai, eta ikusiko dugu nola. Nik uste hor, bai energian, bai uran, hauetan, birpentsatu imarko dugula nola erabili behar diran, ez? Baina oso zaila da. Zeren ja, guia zurrumbuile batean ailegatu gura momentu honetara, eta hemendik aurrera zer, ez dakit, ez nizuk jakingo erranen zer egin behar dugun horreri egokitzeko, ez? Sektorea berain handi batean itota baldin bada, lehenbizi aipatzen zenuen ez nola burua ateratzarekin badela nahikoa. Bai, hala da. Orduan hemen horixe da. Lehendabiziko gure burua altxa eta gero alden egin, noski. Honekin Patxiko hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mi esker gurekin ona etorri eta gurekin tartetxo hau konpartitzearren hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta orain jairean eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Ni Asier Etxeberria naiz, Atarrabiakoa izatez, momentu honetan puntutako zizenarekin nabil. Eta tira, musika egiten nabil aspalditik, 12 urtetatik praktikamente, hainbat taldetan ibili izan naiz, batez ere Iruña herrian. Karmele Jaionetaritzekin batera Nasker taldea osatzen dugu. Gure idei nagusia zen, emakumeok idatzitako abestiak edo letra feminista zuten abestiak jotzea, baina bai sartuta pop rock generoan edo post-punk, ez? Kuadrillako pare bat, hasi ziren Nasker taldearekin, Karmele eta Ainoa. Zuzenan ikusi nituenean flipatu nuen, egia esan da oso ongi koordinatzen diraien artean, zuzeneko polita daukate, zakit. Eta nuen askorik dudatu, komentatu nien, proposatu nien proiektu hau hasteko, eta horrela sortu zen kolaborazio txiki hau. Elefanteak dantzan daude, neoi argiek itxututa, gaueko pertsonai biziak, kolore espektroan ninitan, nekaztu nekatzurik gabeko errealitatean. Ez dut behar elefanterik, ez ditut behar bihotza, norezean nabil nire zu, konsientenean non bukatu jakin gabe. Bazela itaberneta, elpiko artean, laskar baten! Kaixo, agua! Konnichiwa!
Tira, ordu bata pasata iritsi zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, horretarako hemen ditut gaur nirekin Iratxe Fresneda, eta Miguel Aizpuru, ondo etorri gurera. Tira ez, asteko hizkuntza eskakizunez arituko gara, izan ere ikusi dugu nola azken hilabetetan, azken urtean batez ere, errepikatu direla asko eta asko administrazioko langileekin lotutako epai ezberdinak bere orokorrean, ez dakit nola iristen dizuen gai honi, ez? Izan ere, eztabaida asko egoten da, ez? Ea orokorrean neurriak hartu, ea tokian toki, ez? Erreparatu zerren gertatzen dena, zein testu ingurutan, ez? Biziren bertan biztanleak hizkuntzarekin lotuta. Bueno, batzuetan eta sarritan gure artean komentatzen dugu, ez da? Hizkuntza bat ez dela galtzen, ez dakitenek hitz egiten ez dutelako, baizik eta guk euskaldunok hitz egiten ez dugulako, ez da. Eta nik uste dut horretaz ere mintzatu beharko genukela gai honekin harremanaturik, ez da. Zergatik, sarritan eskatzen dizkiegu langilegoari horrelako hizkuntze eskakizun batzuk betetzia, eta beharrezkoa da, eta ni horretan dago. Hori Euskal Herrian bizi gara, eta euskara izan behar du gure komunikaziorako hizkuntza. Baina beste aldetik, batzuetan, eta bada daturik honen inguruan, polita eta interesgarri izango litzateke hau ikertzea, nola euskaldunak diren pertsonak ez dutela euskaraz bizitzen, ez dugula euskaraz bizitzen, eta joera da, hain diglosikoa geurea, gero eta gutxiago bizitzen dugula, bizitza egiten dugula euskaraz. Orduan, importantea da niretzat bai hizkuntza eskakizunak eskatzea, legediak, ikustea zer nolako osasungintza zerbitzuetan, zer nolako arreta ematen den, ze zu gertutasuna behar duzu, eta zeure hizkuntzan eskubide hori izatea iruditzen zait ezin dela onartu, ez da onargarria. Oinarrizko komunikazio harreman bat badalako, baina beste aldetik hausnarketa etorri behar da beste zentzu batetatik, ez da. Zergatik adibidez, euskaraz bere bizitza osoan ikasi duten ikasleok, gero adibidez unibertsitatera jotzen dutenean erdaraz matrikula egiten dutela. Edo erdarazko gradu amaierarako lanak idazten dituztela. Zer gertatzen da, hau da, bada importantea horrelako muestra txikiak egitea eta behar ditugu gehiago, beste lekuetara eramateko. Hau da, gai zabala da, badakite kanpora banoala, zuek markatutako titularretik ateratzen naizela, baina hausnartzeko gaia dela eta maien gainean jarri behar dugula. Atzera pausuak ematen ari garelako, nire ustez, euskararen erabilpenari dagokiola. Batzuetan, zertifikatuak daude, hizkuntza eskakizunak betetzen dira, baina gero ez dago erabilpenarik. Eta baita ere, administrazioan. Nire sentsazioa antzekoa da kasu honetan, ez da. Egia da, euskararen erabileraren datuak ez direla bat ere honak, ezagutza gero eta altuagoa da, baina erabilera hor mantentzen da, ez da. Nire kasuan adibidez ni hori Leioan bizinaz, Bilbon lan egiten dut, Bilboandian egiten dut nire bizitza, baina egia da, egunero ez dudala gaztelania gehiago hitz egiten dudala, ez da, eta pertsona askori ez, gertatzen zaigo zango nuke, ez da. Ez dakit, igual beste leku batzuetan ezberdina da errealitatea, ez, baina nik nire ingurean ikusten dudana, da euskararen ezagutza altua eta maila ona, gainea, baina gero erabilera, ez dakit, nahiko basua, ez da, edo gutxienez hor mantentzen dela eta ez dela igotzen, ez da. Orduan, bai, ahalegin gehiago egin behar ditugu eta batez ere bai, politika publikoetan eta instituzioetan ere hau birpentsatu, ez da, zergatik emoten ari den errealitate hau, eta hori, eta gero ja eskakizunen gaiara juten, esango nuke eskakizun hauek beharrezkoak direla. Ez dira beti izan behar oso altuak, ez da mai edo gradu oso altuak eskatzea, baizik eta tokiko errealitatea aztertuz, eta zerbitzu horien edo eta lanpostu horien beharra edo zen motatakoa diren aztertuz, egokitu behar dira, ez da. Baina, hori bebai birpentsatu behar da, ez da, eta gero bebai ikusten ari garena, eta niretzako oso grabea dena da, epaitegien aldetik, esango nuke, epai oso larriak, ez azken bola hontan, eta esango nuke horatxean dagoela, estrategia bat edo marko general bat,
justiziaren aldetik, euskararen kontra eta eskubide linguistikoen kontra joteko. Da, hildo ezberdinak elkarlotzen direla alako arazoen aurrean ez bada aipatzen genuen ez, norbanakon jarrera bera, bestetik ez, baliabideen falta edo nora bideratzen diren eta ez, zer lortu nahi den baliabideak depende nora bideratzen ditugun eta bestetik ere ez, oraindik eta agertzen diren horma eta potolagoak pentsatzen dugunean superatu dugula ez, pentsatzea Osakietzan euskara zartatuko gaituztela. Bai, pentsatzen dugula bermea, hau da, irakaskuntzan, demagun danok, geure aur guztiak euskaraz ikasteko eskubidea daukatela, eta aukera bentsate hegoaldean, parkatu, edo Kaban, oraindik ere horretan gabiltza zera beste Euskal Herriko beste provintzia batzuetan, eta gertatzen dena da, nolabaiteko ilusio ere badela, baina errealitate baten ilusio, hau ez da la realitatea. Ilusio batean bizi gara, ez da? Ze gero, badaude bestelako komunikabide externo edo agente externo batzuk, edo agente instituzionizatzaile batzuk, parte hartzen dutela gure aurren, neraben, gazten, nagusion, eguneroko hezkuntza eta komunikazio horretan, ez da? Eta sare sozialak, adibide bat izan daiteke, ze hizkuntzatan mugitzen gara edo hitz egiten dugu sare sozialetan, nigatik hasiko naz, sarritan erdarara jotzen dugu edo beste hizkuntz batzuetara, ez da? Hori ikusi da, internetekin eta mugikorrekin eta sare sozialekin, esango nuke euskara galdu duela. Eta, azkenean, joera askoz unibertsalagoa da, oso hizkuntza indartsuak dira, ez da, gaztelania eta ingelesa, eta, hor, konpetitzea ez, euskarako bere lekua egitea, oso, askotan hitz egin dugu hemen, ez da, eta, pantaiak euskaraz ekimenari buruz, eta horrelakoei buruz, eta oso garrantzitsua da, hor bebai, borroka bat planteatzea, ez, eta presentzia hori bermatzea, oso zaila, baina beharrezkoa. Askotan ikusten dugu zinearekin. Pantaiak euskarak aipatu duzula, euskaraz pelikulak burutzen ditugun pertsonak, bada autopolitiko bat, ez da bakarrik autolinguistiko bat, ez da, bada autopolitiko bat osotasunean, ez da, eta hori egiten duzuren aberitzen duzu zer nolako lekua daukazun merkatuan, edo zer nolako erantzuna daukazun baita ere ikusleguaren ikuspegitik. Ze hori interesgarria da, danok euskaldunak gara, baina gero euskarazko pelikulak sortzen direnan Euskal Herrian, ies egiten dute zinemaretoetatik besteak bezalaze, ez da, euskaldunak ez direnak bezalaze, ez da. Baina azken bola honetan ikusi ditugu, ez, film euskalduna arrakastatsuak, ez da, Espainiar estatuan, ez, marko horretan, zuk jakingo duzu ni baino beto, ez, baina hor... Ni zinazke jatu ere, ez, nik gauza bera. Zango nuke muga bat edo gainditu indela, ez da. Baina mugak gainditzen ditugu, baina barruan zer gertatzen da, guk barruko kontsumo propioa, zer gertatzen da banaketarekin, exhibizioarekin. Ze zinemaretoetan daukagu aukera, industrialki oso garestiak ez diren produkzioak, gure zinemaretoetan ikusteko, ez da? Beste leku batzuetan, badago kotantzeko bat, euskarazko pelikulak adibidez, jartzeko beharrak exigitzen duenak, ez da? Zergatik ez gurean, ez da? Pausu txiki batzuk esparru osotan, nik zinearen inguruan hitz egiten dut, baina beste esparru asko daude honetaz hitz egiteko, eta tantxak egiten dute azkenean, nigeri leku bat. Aztertu beharreko tanta asko badira, eta horrez, aztertu beharrekoetan besteak beste udalerri euskaldunen mankomunitateak, dira egun da bat udalerri barne biltzen dituen mankomunitateak, zerbitzu publiketako datuak aztertu ditu udalerri hauetan, eta justu ez, ikusi dituzten emaitzez, edo eta ondorio ez hitz egiteko badugu kameraren beste aldean Iraitz Lazkano, UEMako kidea. Kaixo, ez daitugu entzuten, segundu batean mueltatuko gara, ez dakit arazorik edo badaukagun, errealizaziotik edo, badugun aukera Iraitz entzuteko. Ea, agian Iraitz, hitzein dezakezu momentu baten berriro eguerdion. Tira, badirudi oraindik ezin zaitugula entzun, baina tira ez, kasu honetan bai, lerroburuak ez, utzi dutela gerian nola euskara ez dela bermatzen
Hiru lanpostuetan, ez, bereziki hemen besteak beste bai agertzen zen, eta aipatu dugu, ez, zein batean Osakidetzako kasua, osasun zentroetara goazenean, zer uste dute halako datuek agerian, ez, 10-tik 3 lanpostuetan ez dela bermatzen kasu honetan. Batetik arraroa, ze beharrezkoa da euskara jakitea horrelako lanpostu bat eskuratzeko. Beraz, zer da funtzionatzen ez duena, hor, zer da galdu duguna, ezan daiteke, ez da? Hizkuntza eskakizun bat lortzen duzunean, benetan hizkuntza eskakizuna lortzen duzu. Hala, azterketa bat gainditzen dugu. Euskaraz hitz egiteko eta komunikatzeko kapazak gara, edo azterketak aprobatzeko kapazak gara. Hor dago niretzat kinkalarria. Esaten diatenez, orain bai entzungo zaitugu Iraitz, kaixo? Kaixo, arratzaldean. Arratzaldean, parkatu momentutzo honengatik, eta tira ez, aipatzen genuen nola zerbitzu publikoetako datuak behatu eta aztertu egin dituzuen ez, agian hasteko konta iguzu ez, zer da EUEMatik ikusten zuena ez, nabarmendu beharrekoa ikerketa hau egin eta gero? Bueno, UEMatik badauko neurri baten udalerri euskaldunen behategi papel bat edo, eta noizean behin halako ikerketak eta azterketak egiten ditugu, udalerri euskaldunei eragiten dieten, hainbat gairen inguruan, ez? Da, kasu honetan, osasun zerbitzuak aztertu ditugu, UEMA 101 herrik osatzen dugu, Hego Euskal Herriko 101 herrik, beraz, aztertu ditugun datuak Hego Euskal Herriari dagozkionak dira, eta aztertu ditugu hain zuzen, osasun zerbitzuen euskararen inguruko datuak. Eta, esan dakoa, ez, datu horiekin hainbat ondorio atera ditugu, eta ikusten duguna bentsat da, evoluzio garbirik ez dela egon, ez, eta horrek pixkak eskatzen gaitu, izan be, 2 urtean behin egiten dugun azterketa honetan, ez dugu ikusten benetan aurrera pausu nabarmenik ematen danik. Egia da neurri baten, duela 2 urteko datuak eta oraingoak ez direla 100% konparagarriak, udalerri berria dauzkagulako UEMan, eta beraz, azterketa horren eremuare ez dela berdin-berdina, baina hori, ez, nabarmentzekoa da, ez dela egon aurrera pausu handirik langileen hizkuntza eskakizun eta ezagutzaren arloan. Eta gainera hor besteak beste ez adibide gisara pediatriaren kasua aipatu izan da, zer egin topatzen gara hemen ez, bintzat adibide moduan hori da aintzat hartzeko. Bai, da, pediatri izango litzake kasuriko nabarmenetakoa edo hutsune handiena ikusi duguna, nahiz eta euskaraz jakiteko beharra ezarrita dagoen postu askotan, horietako asko betetzen dituztenak ez dakite euskaraz, eta asko gainera ordezkapenen bitartez, eta nahiz eta lanpostua berak hizkuntza eskakizuna izan, ordezkapenen bitartez da egiten dianez, hori ez, sarri aurkitzen gara, ez dagoela pertsona euskaldunik pediatria zerbitzua ematen. Hori garen larriagoa da, hori ez, jakin da gainera, sarri aur elebakarrak, euskaldun elebakarrak direla hartatzen dituztenak, eta esan dakoa, ez, euskara zerbitzu hori eman ezin izateak batetik herritarren hizkuntza eskubideak urratzen dituela, baina gainera zerbitzuaren kalitateare askoz txarragoa dela uste dugu, pazientearen hizkuntza erabiltzen ez delako, eta komunikazio asko zailtzen delako. Bai, ez, gainera, aipatzen da ez nola azken 10 urtetan aurrera pausuak edo bai eman diren, hala ere ez, egoera eta kasunetan bezalaxe bestelakoa da, edo, aipatzen zen duen bezala ez, aurrera edo aldaketa handirik ez dela nabaritzen azken urteekin alderatuta ez, esan duzu zer suposatzen duen honek, baina zeri dagokio? Nola zeri dagokio, markatu? Ez, azken 10 hamarkadetan urratsak eman izana, eta hala ere ez, datuak alderatzerako orduan, bestelako aurrera pausu nabarmenik ez izatea, eta gainera zer eta udalerri euskaldun ez hitz egiten gabiltzanean. Bai, azkenen guk hor ikusten duguna da, egitura asko neurriak falta direla, hori nabarmena da. Aipatzekoa da, azterketa honetan ez ditugula bakarrik udalerri euskaldunetako osasun zerbitzuak aztertu, baizik eta udalerri euskaldunei zerbitzu ematen dienak, hau da referentziazko ospitalak eta ere kontuan hartu ditugula, ez?
Eta pixkat esan dakoa, ikusten duguna egiturazko neurri horrek hartzen ez baldin badira, zaila izango dela eskakizunetan aurrera egiten joatea. Azkenean eskakizunetan lanpostuen zerrenda aztertzen dugu, hor garbi ikusten da lanpostu bakoitzerako ze eskakizun dagoen, baina hori ez lan beteten diren, euskara lanerako hizkuntza izan dadin neurriak hartu, profesional falta omen dago edo dagoela esaten diguten honetan, profesional berriak sortu, eta hauek euskaldunak izan daitezen neurriak hartzeko, nik uste hori ez, hor apustu egiten ez baldin bada, oso zaila izango dela benetan aurrera egitea, eta danok behar dugun osasun zerbitzu bat euskaraz eman ahal izatea. Eta aipatzen zenuen moduan, zeintzuk diren, aintzat hartu dituzuen datuak, nolakoa izan da metodologia ondorio hauetara iristeko? Lehen aipatu bezala, ikerketa hau 2 urtean behin egiten dugu, eta gobernua beraiek emandako datuak dira erabiltzen ditugunak. Bertan, langileen zerrenda aztertzen dugu, langileen plantilla okorra eta lanpostuen zerrenda aztertzen dugu, eta horren arabera egiten dugu ikerketa hau. Hor agertzen da, langile lanpostu bakoitzak hizkuntza eskakizun daukan, hori egiaztatuta dauka eta zer datatik aurrera. Beraz, hortik ateratzen ditugu ondorioak, eta gero, ikusten dugu komunikazioa emako kideen herriekin, zalantzaren baldin balego, edo kasu bereziren bat, edo alakorik, hori aztertzeko, adibidez, pediatren kasuan, nabarmen gertatzari dena da, herri txikietan, pediatre zerbitzua gero murritzago dela, eta ondoko herrietara joan beharra dagoela, pediatre zerbitzu hori jasotzeko, eta, alako gauzak fintzeko, bai herriekin eta hitz egin izan dugu, herriko ordezkariekin, baina bestela esan dakoa. Lanpostuen zerrendaren azterketaren bitartez, hori metodologia. Eta beraz, aipatu dituzun lerroburutxo hauek aintzat hartuta, nondik jo behar dute konponbideak edo zein urratzen mamarko liatezke, honi buelta emateko izan ere aipatzen zenuen, nola badiren hizkuntza eskakizun batzuk, baina gero errealitateari ez diotenak erantzuten. Lehen aipatutako bidetik, nik uste dut, hartu beharreko neurriak oso egiturazkoak diela, oso epe luzerakoak izan behar diela, bestela adabaki baten gainean beste adabaki bat egiteko arriskua dago eta benetan arazoa konpondu ez. Hor ikusten dugu ezinbestekoa dela, gaur egun dauden profesional sanitarioak euskalduntzeko neurriak hartu behar direla, laneko hizkuntza euskara izan dadin neurriak hartu eta bultzatu behar. Ikusten dugu bai hori, profesional berriak sortzeko beharra badagoela, eta hor apustu handi egin behar dela uste dugu, badakugu bertako unibertsitatean bitartez, profesional gehiago behar baldin badira, gehiago formatu beharko dira, profesional gehiago sortu beharko dugu herri bezala, badakugun erronko honi erantzun izateko. Azkenean nik uste dut, eragireko ere, irizpi batzuk esarri behar dira, hizkuntza irizpi batzuk esarri behar dituela osasun agintariek, herritarrei behar dan bezalako zerbitzuak eman, kalidadezko zerbitzuak eman, eta herritarren hizkuntza eskubideak errespetatu da ere zan. Baina egia da neurri hauek hartzeko, gizarte eragile ezberdinetatik zabiltzetela eskatzen, alik eta lasterren izateko, gero heldu zaizkigu ez da justu aste honetan baita ere berriak nola EAEren kasuan, adibidez hizkuntza eskakizunen dekretua atzeratu egingo den, hori ere izango da, atzera pausua baina behintzat erronkari neurriz heltzeko beste oztopo txiki bat. Azkeneko ikusten duguna da hori, halako neurriak eta erabakiak lehenbailen hartu behar dira, euskararen egoera ez dago urtez urte atzeratzen eta luzatzen joateko, uste dugu ezinbesteko ala neurri hauek ausart eta laizter hartzea, eta konponbidea bide hortatik etorriko da, lehen aipatzen zen duten, administrazioak bakarrik ez dela izango gai, kalean erabilera sustatzen espaldin bada eta horrekin gu erabat ados gaude, baina bai uste dugu administrazioa neurri baten bai izan behar dela herritarren eskubideen garante edo berme hori, eta neurri baten eredu ere izan behar dela herritarrentzako. Iraitzonekin hemen utzi behar dugu konexioa, mi esker gurekin tarte hau hartzearen eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, broma arte. Tira hor badira hainbat eta hainbat ertz, baina lehenbiziko puntu bat besteak beste zer nolako baliabideak edo tresnak ditugun bermatzeko hasiera baten eskatzen den hizkuntza eskakizuna gero iraunkorra izan dadin.
Bueno, bai, nik uste dut elkarrezketan oso argi gelditu dela, zein den errealitatea, eta batez ere, udalerri euskaldunen egoera kezkagarria da, zeren eta ez dira, legez bermatu beharko sana ez da bermatzen, eta batez ere, administrazioan eta zerbitzu publikoetan, batez ere osasunean kezkagarri, euskaldunak diren herritarren eskubidea linguistikoak ez dira betetzen, eta ni pentsatzen dut, batez ere hori pediatrian edo elebakarrak diren aurren atentzioa edo nolakoa den, eta ezin direla gertatzen zaiena ondo espresatu, eta jasotzen duten atentzioa ez dela ona, arrazoi horregatik edo nagusien kasuan, beraien ama hizkuntzan espresatzeko eskubide guztia daukate, baina, klaro, gero, ez dituzte ulertzen edo, eta, klaro, hau bermatzeagia da, zaila dela zen, eta bebai, lanpostu publikoetan interinitate handia dago, postuak ez dira betetzen, hori lan temporalak, eta, kasu horietan interinitatean edo eta lanpostu temporaletan ez da exigitzen, euskara maila bat. Orduan, zorrotxago jarri behar dira, administrazioak hau ez gertatzeko, eta, lege aldatu behar bada, lege aldatu, protokolo berria, baina, badirudi lege aldi honetan ez dela izango, zoritxarrez, baina espero dugu, laster, egoera analizatzea instituzioen partetik, hau dana ikustea, hori, elkarrezketan Iraitz Lazkano ondo adierazi duena, ikustea, ikastea, eta soluzioak planteatzea, ez da. Izan ere horre administrazioaz gabiltzala hitz egiten Eusko Jaurlaritzak esan zuen, agintaldi honetan aldatuko zuela hizkuntza eskakizunaren dekretua bera, orain ez dago hainbesteko presarik, eta eragile ezberdinak haserre agertu dira honekin ere. Bai, eta, asuntua da, suposatzen dut konsensuaren bila ibiliko direla, eta ez dela erreza izango, ez? Danok dakigunez, ez da. Baina naiz eta errezez izan beharrezkoa den zerbait da, eta batzuetan gauza batzuk agendan lehenetzi behar dira. Aldez aurretik prestatu, erabaki eta hasi horrelako programa jartzen, ez da. Iraitzeko komentatzen zuen bezalaxe, bada orokorra eta egiturazkoa den arazo bat daukaguna, ez da. Orduan, nik uste dut sailka, esparruka, lehen aipatu ditugun txantxa txiki horiek implementatzen hasi beharko dugula, ez da. Egoerari aurre egiteko. Ze gero eta komplikatua daukagu Euskaldunok horrelako mundu globalizatu honetan gure hizkuntzarekin superbizitzea eta komunikatzea, ez da. Eta orduan beharrezkoa da. Bai, parlamentuek eta gobernuak bere ritmoa daukatela, normalean ritmo motela, ez da, eta honek bai, ez dakit, oztopatzen duela pizka bat, arazoni aurre egitea, zen, eta ikusi dugu bai, legealdi honetan, hizkuntz legearekin, zirudien lehen momentu batean, akordio nahiko zabala zegoela, lege hori eztabaidatzeko eta implementatzeko, eta azkenean, momentu honetan geldituta dago, akorde hori, kontsentsu hori hautsi eginda, eta ez dakigu legealdi honetan beba hizkuntz lege hori ikusiko dugun, eta nahiko erlazionatutak dauz, hizkuntz lege hau, hezkuntza lege hau parkatu hizkuntza eta eredu linguistikoarekin, eta hezkuntza legearen arazo bat da konkretuki, ze hizkuntza eredua implementatuko den gure hezkuntza zerbitzu publikoan, bai. Da itxaron barko dugula hezkuntza legeak azkenean zer dakarren, eta Jaurlaritza aipatu dugula, bada beste gai bat, Zaldibarren gertatutako luiziarekin lotuta, eta azken egunotan albiste gehiago ere, etorri zaizkiunak baukagu bideo bat, azken berri horiekin, eta helduko diogu gaiari. Zaldibarko zabortegiaren jabea zen Berte Recycling enpresako arduradunak Durangoko epaitegian deklaratzoka ziren ostegun honetan, ingurumenaren kontrako delituak aztertzen dituen auzian. Baina bertan behera gelditu dira deklarazioak hirugarrenez, momentuz ez dakigu zer dela eta. 2020an gertatutako luiziak bi auzi ireki zituen. Bata ordea 2021 batean itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarren auzia ingurumenaren aurkako delitoagatik irekitakoa berriz Durangoko auzitegiaren eskutan dago. Auzibide honek Jaurlaritzako zenbait teknikariren ardurak ikertuko ditu, Berte Recyclingeko jabeen ardurez gain.
Testu inguru honetan Jaurlaritzaren eskutik Sprilurrek eskatuta zabortegiren lurzoruaren egoera aztertu zuten, eta hark ondorioztatu du lurraren egoera geologiko konplexuak arazoak dakartzala lurzoruen egonkortasunari dagokionez. Horren aurrean Mikel Otero EH Bilduren legebiltzarkideak azpimarratu du premiaz inork bere gain hartzen ez duen esku hartza behar duela zabortegiak. Profesional batek esaten duenaren arabera, segurtasun faktorea oraintxe bertan Zaldibar erori zenean baino kaskarragoa dela, lurra oso abiadura handian mugitzen ari dela, arrakalak daudela, arrakala horietatik ura barrenera joaten dela, beraz, jarri zituzten geruzak ez direlari efektiboak izaten, eta arrisku asko daudela. Egonkortasunaren inguruan, suteen inguruan, isurien inguruan, eta kontu larri asko daudela mai gainean. Horren aurrean azalpenak eskatuko dizkio Arantxa Tapia sailburuari ostiralean legebiltzarrean. Alegia, egoera honen aurrean zein pauso dota zer egingo duten galdetuko diote Subiraniste Jaurlaritzari. Bien bitartean Tapiak Euskadi Irratiari esan dio Zaldibarko zabortegiaren lurrak egonkortasun maila baxuenan daudela, baina egonkor. Gaur-gaurkoz dauden parametroekin eta azterketaren arabera egonkor dago. Maila bajuenean eta guk utzi genuena baino kerro, bai, baino egonkor. Gaineratu du Jaurlaritzak hasierako mantenu lanak egin zituela, baina hortik aurrera Berta Recycling enpresaren administratzaile konkurtsalari zegokiola horiekin jarraitzea, eta ez dituela egin. 3 errekiremendu egin dizkiela eta jarraipen zehatza egin diotela gaiari. Beraz, irudi auzi honen, eztabaida ezberdinak denboran geroz eta gehiago luzatzen badabiltzala, ez? Ikusi dugu askotan gai honekin lotuta nola erantzunkizuna nork hartu ere izan den gatazka nahikoa, eta orain ez, justu bazen lehen biztiko aldiak, Jaurlaritzako kardugudunak aztertuko zituztela epaitegian, eta 3. aldiz, ez dakigu zerraitik atzeratu eginda. Batzuetan horrelako lurralde edo demagun zerbitzu publikoak nahasten direnean interes pribatuekin, horrelako egoeren aurrean aurkitzen dugu geure burua. Hau da, horrelako katastrofeekin zarritan, ez da? Lehengo gunean, Bieskasen inguruko, kanpinaren inguruko erreportai bat ikusi nuen telebistan, jarraitzen egon nintzen, eta hor oso garbia agertzen zenola teknikariek, aldez aurretik, administrazioari oharrak egin zizkieten, esanez, hau hemen ezin da egin, gutxiago era honetan. Orduan, nire ustetan, kasu honetan, harremanatzen baldin badugu gure bizitza estiloa, hau da ez dugula erreziklatzen, plastikoak direla eta zenbat zabor sortzen dugun, non erreziklatu guzti hori, nora doan guzti hori gehi privatizazioa zerbitzu batzuena edo esleipenak, kontrol gehiegi gabekoak edo behar dituztenak, baino apurtxu bet gutxienez, kontu zibiliko naiz hitzekin, horrelako gauzen aurrean aurkitzen dugu gure burua. Orduan zer gertatzen da, horrelako ping-pong partide baten aurrean ikusten dugula, errua zurea da, errua nirea da, batzuetan pertsona konkretu batzuengan jartzen dira ardura guztiak, eta egia da, ardura daukaten pertsona konkretu batzuk ere badira, sinadura egiten dituztenak, baina sakonagoa eta nik uste dut honek eskatzen duela eztabaida konplexu eta sakon bat, ezta? Hemen kasu honetan hildako bi izan genituen, eta horiek baino gehiago izan zitezkeen. Bai. Nik ezakit kasu honetan, ikusi beharko dugu ez, epaitegian gertatuko dan ez, eta ea, inolako ardurarik, edo ardura nor zeukan, ez dakit teknikariak, edo departamentoaren buruzagiak, argituko da ez, prozesu judizial honetan, baina nik argi daukadana da instituzionalki edo administrazioan edo departamento horretan zeo zer utx egin zuela, ez da zen, eta, zabortegi hau ezin zuen horrela funtzionatu, eta, egoera horretan ez, egon, eta legalki egon horrela, ez da, hainbat, defizientziekin eta legetik kanpo zeuden aktibitate askorekin. Hori argi gelditu egin da, ez da.
eta, bueno, zoritxarrez bildako medio, ez da. Eta, bueno, gero ebai, reportaian ikusi dugun moduan orain, badirudi oraindik ere gora nahiko kilikolo dagoela Zaldibarren, ez da, eta administrazio, konkurtsal honek, Berte Recyclingek hartu duen administratzaileak, badirudi, ez dakit, nahiko egoera kaskarrean mantendu duela lurra hor, eta ikusi beharko da, zer gertatzen da, igual berriro ere, administrazioen partetik, Eusko Jaurlaritzaren partetik, lur horien kontrol hartu beharko da, eta gero bai aztertu beharko da, beste zabortegi batzuen egoera, ez da, eta zenolako aktibitatea daukaten, eta nik imaginatzen dut kontrolak ez dutu egin direla, ez da, hau gertu zaretik, orain dela ja 3 urte baino gehiago, baina pendiente dago oraindik ere, hartzea, ikertzea, zenolako eredua, ingurumen eredua, eta, zaborren eredua nahi dugun, herrialde honetan, eta danok dakigu zenolako krisi klimatikoa daukagun, zenolako eredua ez sostengarria bat ere, eta hau politikoki, eta, aztertu behar da, debatitu behar da, eta kontsentsua lehen itxein dugu kontsentsuei buruz, kasu honetan kontsentsu handia, kontsentsu zabala beharrezkoa da, hau aldatzeko. Izan ere guztiaren erroan bada eredua bera, ez? Eta gero behin eredu batzuk bultzatzen direnean, zerekin topatzen garen, ez? Eta gainera justu ez, aipatzen epaiketa bat lotuta ingurumen delituarekin, gero berez siatze bat egin behar zen, baina badirudi ez, ingurumena kutsatzen jarraitzen dela ez, eremu horretan, eta arriskoak badirela erori ezkero ikusi genuen ez, baina bere garaian lehenbiziko luizi horretan gero zenbateko suteak, eta, airearen kutsadura ere nola igozen egun batetik bestera, eta luze iran zuela. Bai, batzuetan ez ditugu zaborrak ikusten, eta egun hori gertatutakoa gertatu arte, ez genuen, nik adibidez ez nekien horrelako zabortegi bat zegoenik, ez da? Eta gero batean konturatzen gara hor gure zaborrak daudela. Eta gure zaborrak 2 pertsona hor azpian nolabait sartuta dituztela zabor guztien artean, ez da? Gogorra da pentsatzea, gogorra da ez gogoratzea baita ere, nik une honetan ez ditut pertsona bien izenak gogoratzen. Eta hori gogorra da ere bai, pertsonak daudelako hortxe bertan, ez da? Hau da, hau ez da bakarrik programa bat eratzea, hau ez da marraski eder bat egitea edo berdez jantzitea gure arropa, gure mesua. Hau bada pertsonen eta bizitzaren inguruko eztabaida eta ereduaren inguruko eztabaida sozial importante bat beharrezkoa duguna. Ezin da onartu oraindik ere supermerkatura joatea eta bananak plastikoaren. Gauza txikiak dira, baina egunerokotasunak egiten du egiturazkoa dena. Eta aurkitzea, hori, bananak plastikoarekin nolabait horrelako horren barruan egotea, ez da? Bananak ez dituzte plastikoak behar. Eta bar handi batekin jarretuko nuke, ez da? Gauza txikiak ematen baldin badute ere, berriro ere noa, tantaren esenplarekin, ez da? Baina tantzak dira hauek ere bai, ez da? Eta nire ustez asunto serioa da, ezin da berriro gertatu, baina ez gertatzeko behar ditugu neurriak. Baina behar ditugu neurriak orain. Honek ezin du onartu atzerapenik. Bai, egia da, agintarien partetik, gero eta gehiago ikusten ditugula, diskurtso grandilocuente horiek, eitzen dituzten goi bilera, makro goi bilera horietan, klimaren bileretan, baina gero praktikan eredua sakonki aldatzearen proposamen serioak ez ditugu inola ere ikusi, ez hemen Euskal Herrian, ez Espainiar estatuan, ez Europan, edota estatu batuen partetik, ez da, goratzen dut oraindik ere, Kyotoren protokolo hori, inoiz ez zela bete, gero hainbat gehiago iritsi ziren, Pariseko protokoloa ez da bete, Txinak bebai bere hildotik doa, inolako protokolorik bete gabe ez da aztertu behar dugu modu global batean. Egia da gauza txikiak bebai, bere eragina dutela, ez da, baina nik faltan botatzen dut, internazionalki ez nazioarteko mailan, geopolitikan, akordiorik, akordioakoa dauz, eta heltzen dira ez, baina gero ez dira betetzen. Hau da, erreminta eraginkorrak, hori bermatzeko, akordiorik betetzen diren bermatzeko, zezke bestela,
ez dugu inola ere modelo eredu hau aldatzen ez dakit gai izango inoiz. Agertu dira aginduak etorkizun oso luze batera begira, ez? Nola 2060 urtean ez dakit zer gertatuko den, eta ikusten dira ez badirela gauza batzuk, etorkizun oso laburrean aldatu beharrekoak, baina tira, ez? Agian lasaitzen gaitu pentsatzeak 50 urte barru hobeto. Hori da askok pentsatzen dutena, ez da? Eta gainera inork ez dugu ikutu nahi, ez? Kapitalismoaren muina, azkenean hori da, gure arazoa, ez da? Merkatuaren, merkatuak beti jun behar da, hasi behar da, gorantz jun behar da, eta hori, pizka bat hori kapitalismoaren, nola esan, arima hori inork ez du nahi ikutu, eta hazkunde ekonomikoa beti, eta, ez da, inoiz ere modu serio batean, aztertu, ez da, ebalde kresimentu bat beharrezkoa dela, edo eta merkatuaren, merkatua erregulatzea, ez da, eta hori bebai, oso erlazionatuta dagoela, ez, ingurumenarekin. Eta hor tarteka, ez, gaiz aldatuta epaiketa bat aipatu dugula, egin ez dena, baina bai beste bat gertatu dena, Gasteizen kasu honetan, Tubacexeko auzipetutako beharginekin lotutakoa, hemen orotara, ez, 20 urtetik gorako espetxe zigorra eskatzen zaie guztiak bat eginda, baukagu bideo labur bat gaiak kokatzeko eta helduko diogu. Bildu gara, Iñakiri gaur epaitzen duten lagunari geure beroa eta elkartasuna ekartzeko eta berarekin gaudela guztiok adierazteko eta orain zazpi horietako bat Aintzane epaitua izan zen orain dela hilabete batzuk eta absoluzioa jaso zuen eta gainera epaitegietan esan zuten montajea izan zela eta gezurretan ibili zirela ertzainak beren salaketetan. Absoluzioa eskatzen langileek, egia da, tira ez, epaiketa hauen barruan badirela batzuk Tubacex enpresako beharginak badirenak, beste batzuk ez, auzokideak edo eta tira ez, protestetan babesa ematera gerturatutako pertsonak, bai salatu dute ez, Tubacexeko ordezkariek azpijoko poliziara ez dakit horrela iristen diozuen. Adierazpen askatasunaren kontrako, nire ustez, zera, pausu bat da. Eta serioa gainera, ez da? Kalera ateratzeko eskubidea daukagu, errebindikatzeko gizartean bizitzen ditugun egoera larriak, kasu honetan lanpostuaren galpena, ez da? Eta egoera konkretu batzuk. Baina uste dut batzuetan horlako epaiketak suposatzen dutela nola baiteko, nola esango nuke, barrera bat edo pausu bat ezartzen dena, esateko, kalera ateratzen behar zarete, hau esaten baduzu, adierazpen askatasunaren erabilpena egiten balin baduzu, honek zigorra dakar. Ezta? Zure ekintzak zigorrak ekarriko ditu. Eta orduan, kontuz kalera ateratzen baldin bazara, hau egitera, edo hau esatera, edo bestea eskatzera, ezta? Eta orduan, niretzat larria dau. Zergatik, honek suposatzen duelako beldurraren espiral baten sentsazioa, jokua, ezta? Eta bestelako errebindikazio batzuk kalera eskatzera ateratzen nahi dugunean, bitan pentsatuko dugu zer egiten dugun, edo ia ateratzen garen ala ez. Seinalatuak izango garelako, lanpostua galdu dezakegulako, edo tribunaletara eraman gaituztelako, ez da? Ez garaziko mordaza legearen inguruan ez egitera, klar.
Bai, guztiz ados. Ni etxako hau klase langilearen kriminalizazioaren estrategiaren pausu berri bat da, eta zuk ondo esan duzun moduan, beldurra sartzeko modu bat edo. Lan protesta eta protesta sindikala legitimoa dana guztiz, oztopatzea justiziaren bidez. Laufer moduko bat, baina lan munduan, kasu honetan. Ze esango, ez dela bidezkoa, injustizia handia dela, eta argi dago, muntai polizialaren susmo hori mai gainean dago, ez da. Badirudi egon zan epaiketan, hori nahiko argi gelditu inzala, ez da, muntai polizialaren susmoa, eta badirudi beste kasuetan ere hor erdian dagoela, ez da. Eta hori, klase langileari beldurra sartzeko estrategia. Egia da, ikusten ditugun eta berrietan agertzen zaizkigun protesta guzti hauetan, langileen protesta guzti hauetan patroiak behin eta berriro errepikatu egiten direla, ez? Bai, kasu honetan, Tubafixen gainera ez oso gogorrak izan ziren protestak, poliziaren parteko jokaera ez argi agertzen zen, baina ikusi dugu azken hilabetetan ez, izan ospitale baten aurrean ere ez, garbitzaileak, garbitzaileen kontra oldartzen ikusi dugula polizia, eta gero naizta kasu honetan ere ez, beharginek azkenan lortu zuten euren lanpostetan jarraitzea, baina hala ere ez, behin lanposta berriro integratzen zarela, greba luze baten ondoren epaitegira joan martzara. Bai, eta zuri bakarrik, zure egoera, zure lanpostuan, zure bizitzan, eraldatu egiten du horrek. Horrelako borroka luze baten ondorez horrek presioa dauka, ezta? Eta honelako, administrazioaren aldetik etortzen diren jarrerak ere markatzen dute ere gehiago zure bizitza, zure egoera, eta kasu honetan epaitua izatearena, ezta. Komplikatua da oso asuntua, ze gainera ikusten ari gara azkenaldi honetan mobilizaziorako ahalmena eta mobilizazioa gutxitu egin direla, asko, eta sarritan, ofek esaten zuen, baina honekin ez gara hasiko orain, bakarrik zerbait oso ezer daukatenak edo galtzeko arriskoan daukatenak haiek bakarrik botatzen joaten direla kalera edo bereik eraltzen dituzten gauzak, ez da? Eta horiek ere ezin baldin badituzte gauzak aldatu, ez dakitora goazen. Baina nik lan munduan, gutxienez erkidegoan, ikusi dute paradigma aldaketa bat, ez da zen, eta enpresa askotan eta sektore askotan langile konturatu egin dira greba bat egitea erreminta iraunkorra dela beraien lan baldintzak eta bizi baldintzak hobetzeko. Eta hortik dator nire ustez ikusten ari dugun erantzuna, ez da, berdin zait, polizian aldetik edo eta epaitegien aldetik, epaiketa hauekin adibidez, ez da. Badirudi erreakzio bat dela, zen eta gero eta greba gehiago ikusten ditugu, gero eta mobilizazio gehiago adibidez hemen Bizkaian, ikusi ditugu, azken bola hontan, metalaren sektorean, edo eta garbitzaileen sektorean, edo eta erresidentzien sektorean, ez da, nahiko sektore, indartsuen, erantzun hau, ez, greba... Prekarizatuetan. Baina ez hain prekarizatuetan adibidez metalaren kasu, metalaren baldintzak nahiko onak dira. Kostat ateratzen dituzte konbenioak, Hori da gauza ikusi dutela, beraien baldintza materialak eta soldatak murriztu egin direla, zen eta inflazioa, bizitzaren kostea, eta hortik doa gauza, ez da, eta nik esango nuke langilek galdu dutela modu baten grebaren beldurra, greba egiteko beldur hori, eta horren kontra erantzuna, erreakzioa dagoela, ez da. Ia hori nolabait zabaldu egiten den, ez da. Eta bukatu baino lehen, beste gai bati helduta, justu larun bat honetan ez, ikusiko ditugu alkatetzak osatzen bere orotara, ez dakit, nola izareten bizitzen orokorrean, ez, garai hauek ikusten gabiltza, ikamika ugari badagoela, panorama ere aldatu da ez, paktoi dagokienean, ez, agente berriak sartu direlako eskemetan ere, nola erreparatzen diozue, ekainaren 17-ari? Batetik, atentzio osoz.
Ez dakit danok egon ginen gertu-gertukoa dalako, konkretuki zera udaletxeak, udalak, badira oso gertukoak, herrikoak, eta nik uste dut horrek kuriosidadea sortzen digula, eta beharra baita ere jakiteko nolaterako den gure herrian, eta zer nolako politika sozialak egingo diren, eta zer nolako gobernua eramango den aurrera, ez da. Mugimenduein inguruan hitz egiterakoan, gauza asko ikusi dira, mai gainean, aliantza kuriosoak egon dira, ez dakit hori adjetibo egokiena den, baina kuriosak direna aliantzak egon dira, sorpresak ere bai, eta egia da jendeak boto egin duela gertutasunari, egunerokotasuneko lan horri, ez da, benetan herritarentzako gobernatzearen botua izan dela nire ustez, oraingoan, eta nabaritu da boskak zenbatu direnean, ez da. Zer gertatzen da? Beti ez duela gobernatzen boto gehienak hartzen dituenak. Eta legeak eta bermatzen du hori egitea, ez da. Hor dago pixka bat saltza eta keska, ez, erabat. Bai, nik, konparatzen ez, orain dela 4 urte ikusi genuenarekin instituzio hauetan, esango nuke, intentsitate asko handiagoa egon dela azken egun hauetan, ez da orain dela 4 urte nik ez gogoratzen alako klimarik eta hainbeste mugimendu eta nik esango nuke batez ere erkidegoan, hau gertatzen dela mapa politikoa, nahiko aldatu egin delako, ez da. Nafarroan gutxiago, baina erkidegoan ikusi dugu nola orain mapa politiko asko ere anitzagoa, ez pluralagoa dela, eta, claro, ez esan normala, niretzako Euskal Herria beti nahiko anitza eta pluralagoa da, eta hainbat partido politiko nahiko indartsu izan dira. Eta esan normala, EAJ eta PSR-en arteko aliantzanekin ia instituzio potolo guztiak gobernatzea, ez hori anomalia bat izan da 8 urteetan. Eta nik esango nuke modu batean, anistasun hori itxule egin dela, ez, hauteskunde hauetan. Eta berrazkoa dela, bai, sanoa dela esango nuke, bai. Eta horregatik, ikusten ari dugun, nola bizitza politikoa berriro ere berpiztu egin dela, ez, eta nik ikusten dut, interes askoz, ez da, eta gustatzen zait, bai, hau berriro ere piztea, ez, ikusiko dugu ze gertatzen den larun bat honetan, baina egia da, indarra asko handitu egin dira, kasu honetan EH Bilduk indar municipal handiago hartu du, alderdi popularrak ere, kriston gainbere esan zuen, baina orain instituzio batzuetan gakoa da, ez, hortik doa jokoa. Eta, esango nuke, interes ondiz ikusten dudala, eta zapatua eltseko gogoekin ea segertatzen den, eta segertatzen den bebai, Nafarroan Iruñeko alkatetxan, ez da, hori izango da, salbanmen inguruan egon gara lehen hitz egiten, ez da, da politikaren salbanmea, ez da, oraingoan, ez? Baina ikusten, abintza justu Nafarroan konkretuki, parlamentoarekin lotuta agian baita ere, ez, zer nolako, pertsonaien jokoa ere, ari den mai gainean jartzen, ez dakidana da, alako mugimenduek, herritarrengan zer nolako eragina izan dezaketen luzera begira, ez, aipatzen zenuen ere nola PP suertatu den EAE merezeki hainbat tokitan giltza eraginik izango duen horrek, ez, gerora, eurekin batera pakturen bat agertzen bada, herritarren urrengo 4 urtetako bozketan. Ja, horrek markatuko du herritarren bizitza egunerokotasuna, udaletxeak importanteak dira, oso importanteak, ez da, egunerokotasun horretarako eta hortik haratago jateko, eta horri implementatzen dira politika sozial asko. Eta hor erabaki gure bizitzetan, egunerokotasun horretan, garrantzi itzela duten erabakiak hartzen dira. Eta segun zer nolako gobernu motak eta politika motak eramaten diren aurrera markatuko ditu gauza asko, ez da. Eta importantea da zinez. Ia da gainera justu, ez, hitz egiten dugula asko azken aldian krisialdi anitzko hitz batetaz, arlo asko daudez, nun aldaketak behar diren eta garaia orain irekiko da horretarako. Bai, urte hauek izango dira oso garrantzitsuak, ez da, eta gainera horatu behar dugu, estatuan urrengo hilabetean dauzkagula bai hauteskundeak eta urrengo urtean Europako hauteskundeak helduko direla, ez da, orduan instituzio asko berritu behar dira eta berrituko dira, eta ikusi behar dugu, zenolako gobernuak usten dituzten, ez da, hauteskunde hauek, baina bai, printzipioz nik, kezkaz ikusten dut, alderdi popularraren goraka da Euskal Herrian, edo eta, estatu mailan bai, ikusten ari gara, zenolako emaitzak eskuratu alditu
ditu Feijóok, ez da inkesten arabera oso altuak. Eta Europaren mailan bebai, badirudi, eskuineko populismoen eta ultraeskuinaren gorakada bat eukiko dugula. Orduan, kezkaz ikusten dut, batez ere hori, momentu kritiko batean gauzela, paradigma aldaketa bat behar dugulako, eta indar hauek justo kontrakoak direla, indar erreakzionarioak eta guztiz atzerakoiak. Orduan, zaila da optimista izatea ez, egoera honetan gaur egun. Ez pasatzen diaten ez menutzu behar dugu solasaldia, egia da larun bat hau igarota ez, urrekoan ziurrenik erreparatu beharko diegula agortetako ez, eraketa horiei eskerrik asko Iratxe eta Miguel gaurrekin izatearen, eta orain jarrian eguneko albistekin bueltatuko gara.